Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztio, ongitorri bigarren kafera. Gaur apirilak 10, arrosa kolorearen nazioarteko eguna da, eta Gartxotek alkandora berria estrenatzen du kolorearekin bat eginda gainera. Alako profesionala naiz, badakizue. Ez que noen gutxi haurik espero. Ez da gehiagorik ere. Badakit. Eta horrela esan da oso utxala dirudi, baina jatorri interesgarria duenek. Kanadan David Shepherd eta Travis Price ikasleek atorra arroxa batekin jantzita zegoen ikasle bat jipoitzen ari zirela ikusi zuten. Gertaera hori salatzeko hurrengo egunean eskolan kamiseta arrosak erabiltzea sustatu zuten. Gertakari horrek Canadian Center for Gender and Sexual Diversityko kideak inspiratu zituen 2007 urtean arrosaren nazioarteko eguna sortzeko eta sustatzeko. Ekimen horren helburua ikasleek, hezitzaileek, komunitateek eta beste erakunde batzuek jazarpen mota horiek geldiarazteko egiten duten lana babestea da. Pirritxen Ile arroxa, Donostiako Lilatoietako kamisetak, La Salve Zubiaren ondoan dagoen Euskadi Rosa murala, gauza arroxa asko ditugu Euskal Herrian. Bai, asko eta kantuak ere bai, nik asmatzen badut behar den kantua hartzen. La rosa colores jantzia, la rosa colores jantzia, zuzera neretzat bizia, zuzera argia zer urdinea. La rosa colores jantzia, la rosa colores... Eta erromeria eta trikitisa doinu hauekin jarraituz, gaurko egunez jaio zen Kepa Junkera, Euskal Herriko trikitilari ospetsuena. Akaso Bilbon jaio zen 1965 eta Urtzaroa eta Gaztaroa Errekalde auzoan pasa zituen. Musikarekin izan zituen lehen hartu emanak, aitonak, amaren aldako aitonak, eman zizkion. Aititak, orduko erromerietan panderoarekin laguntzen zion alabari, hau da Keparen amari, eta alaba berriz, dantzarako lehen urratsak ematen ari zen txilibrinen bikote gisa. Ordutik aurrera, Kepa Junkerak bidaia luze bati ekin zion, musika tradizionalaren munduan zehar estilo propio bat sortuz eta bide pertsonal bat ezarriz. Lehenengo diskoa 1987 argitaratu zuen eta ordutik beste 20 bat ere egin ditu. Azkena, Erromeriak. Kepa Junkerak badu pieza bat Gernika izenekoa, sorginekin egindako Maletak diskokoa. Eta lotura ederra da hori urrengo efemeridea kontatzeko. Izan ere, 1987ko apirilaren 10, hau da, gaurko egunez, Picassoren Gernika artelana Gernikara eramateko eskatuz kateatu ziren Madrilen zenbait gernikar. Hiri hartako Cason del Buen Retiro eraikinaren aurrean egin zuten hau. Bertan baitzeukaten obra, beste talde bat eraikinaren barruan itxi zen. Gernikako bombardaketaren 50. urteurrena baliatu zuten ekintza hau gauzatzeko. Mila 1937 amaitu zuen artelana Picassok eta 1938an Paul Rosenbergek antolatuta Margolana Oslon, Kopenhagen, Estokolmen eta Göteborgen erakutsi zuten. Irailean Margolana Ingalaterrara bidali zuten alaxe 1938tik 1939 arte jendaurrean izan zen Leedsen, Liverpoolen, Manchesterren eta Londresen. Arrakasta handia izan zuen bereziki Londreseko Whitechapel galerian eta Margolanaren bidez Espainiako Errepublikaren aurka matxinatutako faxistek egindako triskantzak eta sarraskiak ezagutu zituzten Britania hundian. Eta 1939ko maiatzaren batean New Yorkeko portura heldu zen eta horrengo urteetan Estatu Batuetako hiri nagusietan erakusketak eskaini ziren.
Los Angelesen, Chicagon, Boston, San Francisco, New Orleans, ondoren New Yorkeko arte modernoko MoMA museoan utzi zuten depositoan, baina handik ere atera zuten bidaia luzeetarako. 53an Milaneraino eraman zuten, urte berean Sao Paulora, 55an Parisera eta Alemanian zehar Munich, Kolombia eta Hamburgoraino. 1956an Brusela, Amsterdam eta Estocolm bizitatu zituen. Bidaia horien guztien ondoren berriro ere New Yorkeko MoMAn utzi zuten, harik eta 73 urtean Picasso dil eta Estatu Espainiarra kuadroa bereganatzeko maniobretan hasi zen arte. Portuak eta New York aipatuta beste lotura bat. Gaurko egunez, 1912an Titanic ontzia lehen aldiz atera baitzen Southamptongo portutik New Yorkera. Arazoak nahiko azkar hasi ziren. Izan ere, ikatz hornikuntza ezin izan zuten nahi bezala egin, eta gainera, ikastegian sortutako sute batek ontziaderen abiadura moteltzera behartu zuten. Ontziaren jabezen konpainiak ordea aurrez adirazitako egunean iritsi nahi izan zuen asmo publizitarioekin, eta abiadura bizkortu nahi izan zuen, eta denok dakigu zer gertatu zen. A ber, hau dagoeneko ez da spoiler bada, ez da? Gaina, barkatu baino, etorri zait nola den kultura popular White Star ez hartzen. Etorri zaitola, hemen galduta daukagun informazioa. Ez, White Star zen konpainia, bai. Zenbat RAM daukadan okupatuta. Bueno, apirilaren 14ko gauean izeber baten aurka talka egin zuen Titanic, badakigu ontzia osorik ondoratu zen, eta tamalez ia 1500 pertsona hil ziren. My heart will go on and on. Zer gartxot? Eske, kuriosidade bat kontatu gara, baina ez dakit gero kontatu gara zuen. Badakizu Celine Dionek hau egin zuela, edo hori esaten dute jata lehengo toman grabatutako abesti badela, eta gainera ez zitzaiola asko gustatzen. Eta behira zertan bihurtuen, Gartxipedia. Igual amestu egin dute, baina sonatzen dite datu erreala. Ez Celine Dionen abierezia teknikoak eta teknika vokala eta ikaragarriak dira, baina... Hit bada. Hori ez dugu kontatuko, baina gero xego kontatuko dizuegu Titanic ontzian bidaiatu zuten 2 pertsonen bizitza. Azken finean, Rose eta Jack ezagutzen ditugu, baina historio bitxi gehiago ere badaude. Eta Olaia Intziartek dioen bezala, galtzer dizulatuek historio beak dituzte, baina entzule honez eskaiz daude. Titanic pelikula historiako film arrakastatsuenetarikoa izango da. Ziurrenik, pentsa, 11 Oscar sari irabazi zituen. Lumière anaiek Titanic nola grabatu zen ikusiko balute, benetan ez dukete sinetxiko. Gaurko egunez, zendu zen Auguste Lumière zinematografia asmatu zuen ikartzaia. You got the cinema. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. I guess we're in time. Eta zinema aipatzen ari gara, baina gaur asteazkena da. Eta horrek esan nahi du, bai ala bai, musikari tarte bat eskaini behar diogula. Biak ustartuko ditugu. Begira, gaurko gunez jaio zen Sophie Michelle Elix Bextor ingeles abeslari eta modeloa 1980ko hamarkadaren bukaeran egin zen ezaguna The Audience indie musika taldeko abeslaria izategatik, baina 1989an taldea desegin zen eta Elix Bextorrek bakarkako ibilbideari ekin zion. Eta ona hemen zinemarekin lotura, Sophie Ellis Bextorrek Murder on the Dance Floor abestia egin zuen 2001 eta sekulako bizi berritzea izan du horten Saltburn pelikulan agertzeagatik. Temon. Ziur, entzun duzuela. There may be others. And so you'll just have to pray. If you think you're getting away
Igual saioa kantuanekin abiatuko dugu gaur, Ez da gituanik. Eski, ez dut moia, Bai, oso ona. Kafea baino gehiago altxatu nago, temazonek. Musikarekin ari garenez, eta urteroko zitarekin bat eginez, Tolo Folk jaialdiko antolatzaileak izango ditugu gurean. Ostegunetik igandera egin zuten musika herrikoianen jaialdia, eta gaur, balorazioa egitera, etorriko dira kideak. Denetarik ikusial izan dugu jaialdian Armeniatik etorritako musikariak, Balkan Paradise taldearen ikuskizun zoragarria, Xabi Zeberio eta Ariniketanen elkarlana. Eta nola ez, doinuetatik aratago tartea ere izango dugu. Asteazkenero bezala, Euskaldunen abesti kutxunenak ezagutzeko. Eta Josune Belez de Mendizabalekin ere, hariko gara beste behin gaurko txiribuelta emateko prest gaudegu. Bai, ni asteko prest. Baita ni ere, apirilak 10 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin, jaun Andreok, Gartxot Unzain Letona jauna, egunon, Gartxot? Morenazo deitu diezak Esango nuke. Ikustala streamingean. Ikusten da. Bastante emangarri zaude oraintxe. Emangarri, esango nuke. Bueno, eskerrik asko zerbait esataren nigo, haupa ekipo. Oporretatik buelta on denoi. Goiuri Zeizarandi, egunon? Ni txuri. Bueno, hain kolore txarra ez daukazu zuke. Vale, eskerrik. Zu. Arratxaden eguzki atera zen, eta horre tarditxo batean aprobetsatzeko modukoa zen. Zer nola aprobetsatu? Landalan ibili nintzen. Aiko jaua. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 7:50 du, apirilak 10, goizak 10 eta 17 minutu, eta gu hemen 3 urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. It's murder on the dance floor. But you better not kill the groove, DJ. Gonna burn this goddamn house right down. Oh, I know about your kind. And so I'll have to play. But you better not kill the groove. Hey, it's murder on the dance floor. But you better not steal the moves, DJ. Gonna burn this goddamn house right down. Oh, I know. There may be others. And so. You'll just have to pray. Bagoaz poliki gaurkoa girotzen, mentxe 10:20 bidean garela, Gartxot Unzain Letonari maite dut eskatu behar diogu, denok ere botako dugu, Gartxot, ohitura zaharrei leku eginez, maite duten tartearekin abiatzeko. Nola ez, indarrez oporrekin zerikusia duen maite dut bat ekarri nahi zuen, eta ziurren gainera gustatuko zaizue zen, pasai izan zaizue, ziur, Almerian egon naiz 7 egunetan, horregatik azal ilun eta ederrau, inoiz egon gabekoa nintzen, Cabo de Gata eta inguru horietan, benetan
lekua proposa astebetez falta mota zaituz, baina zuen arpegiak ez ikusi eta erlajatzeko. Baina, nire maite duta da, eta asko pasa zait han pasadudan aste horretan, pixkat euskaldunak elkarri identifikatzen garenean, hitzik esan gabe, eta begirada horien indarra. Izan ere, Cabo de Gata eta hor inguruan dauden herrisketan oso ohikoa omen da, ni orain enteratu nahi ze, baina estatu mailan bigarren aste hori ez dute aste santuan opor gisa. Eta orduan, bai, eta Cabo de Gata eta inguruiek badira udara aldean asko betetzen diren leku horiek, nola izaten da, bigarren etxea eta jende askok herri txiki horietan du, baina aste santuan eta batez ere bigarren astean ez dagoia inor. Orduan, igual, norbaiti etzaio gustatzen hori, baina, gozada bat izan da, imaginatzen nuen udaran ze beteta gongo diren herri horiek, eta orain, ez zegoen inor, baina, zegoen jende guztia edoia gehiena, euskalduna zen. Eta gutxi, ia inorrekin ez ditz egin, baino euskaldunak ziren. Eta akabokatua pixka zan orduan. Maite dut konplizidade sasi susmo begirada hori, ez dakit Coca-Cola bat o zerbeza bat o ogi barra bat erosten nahi zenan herri txiki bateko zean, eta norbait sartzen denan euskera zentzun gabe, euskera erentzun dute, baina badakizu horrela radiografa edo ITV-a pasa eta euneko ziurtasuna dakazunan norbait euskalduna dela, hori pasaz dait eta, sentitu naiz, beste norbaitek esango du, neño torri eta dana euskaldun ez da, nik maite dut kasu horretan, eta hori nahi izan da, pare bat aditz pasaz dela, konplizidade begira hori eta gero, norbaitek arpegira begiratu eta san, hola, hau da, pixkat, edukaziotik bestela ez, hola, eta nik erantzun diet, eunon motelta, hombre, eunona pasa, eta, ez dakit, konplizidade, isileko hori, eta gero, bigarren pantalla konplizidadea ja gauzatu denean, esan, maite dut, konexio hori oporretan gaudenean. Ez dago oso urruti, Almeria, pasa izan zaigu hau, ziurrenik mundu mailan beste lekuetan ere baina, hemendik 10 ordura dagoen txoko batean, horrela, etxean bezalako sutondo hori sentitzea, hola batekin, gustatu zait. Eta, hausnartzen egon naiz ere, kanpotik ikusita, nik euskaldun pinta, ote daukadan. Hau da, ni hemen kontatzen nahi naizena, supermerkatura sartu zen, pertsona horri ere, pasaote zitzaion. Ez dakiz ezaugarri ditugun, sudur luzeaz aparte, baina bada jazkera ibiltzeko modua, lasaitasuna, ez dakiz zer den, Berlingoa akaso, baina, hausnartu zazue, zuek euskal perfila daukazuen. Eta Cabo de Gatan supermerkatuan norbaiteke euskaldun zat joko ote zintuzkete. Tira, niri Marraketxen Jamal Efna plazan gertatu zitzaidan, saltzaietako bat gerturatu zitzaigula, eta lehenengo, hasiera baten, urrunetik begiratu eta esan zigula, pollo a la pantoja, eta guk buruarekin ez, eta geratu zen begira segundu batzuk eta esan zuen, arginano bai! Earla, Ni Donostian pasatze zait, jatetxe bat igual jun eta ingeles ezaztea. Eta nahiko txungiru itse zait plana. Baina inglesa zer, Sheffield aldekoa, UK edo Australian edo Mississippi. Good night, how are you? Olako zerbaitez, arrera egite ingelesez da atxaldeon, ez pixkat, nahiko gauzarraro iruditzen zait. Hori... Enaiz ni rubioa, ez daukatola Sheffieldeko izatearen antza, ez da kanadiari itxura ere. Ja. Ez dakit, kuriosoa zen, orain okurritu zait, omen zegoen gure, ez dakit, denei esan barnuen, ADN-a begiratuta, nola da, gure iraganeko pixkat nundik gatozen eta zenbat portzentai daukagun handik eta hemendik hori investigatzeko aukera bada, baina ondo gongo zen, bisualki arpegien ezaugarritze hori jakitea, gure euskalduntasun portzentaiak arpegian zenbateraino ikusten diren jakiteko, ez? Zehaztasun zientifikoarekin, Esango nuke asko duela ere jazkera eta jarrerak, ez? Aurpegikerak baino gehiago, edo behintzat aurpegikerak bezain beste, ez? Bueno, olako sudurrik inigo, ez da, Sheffielden, seguro, baina gaza esango izut, Sheffield bada hitz bat oso zorrotza, ez? Zure sudurrak Sheffield izena eraman lezake. Igual sudurra Ingalaterrakoa dakat, baina nik uste nahiko arpegi euskalduna dela, eta gainera euskaldunak ibiltzeko daukagun hanka irekita ibiltzeko lasaitasun hori ere badaukat, batez ere oporretan. Osake, ziur supermerkatu horretan esango zutela, bira, hoi euskalduna da. Josune Belez de Mendizabal, Fernández de Garaialde, egunon.
Egunon. Makarrak behar ditute, nik bai behar duala gaur bigarren kafea. A ber, nola da hori, nola ibiltzen gara ba? A ber, nik sudurrarekin bat gartxo. Baina nola ibiltzen gara euskaldunok? Ibili, Nola- nik asko identifikatzen dut, hola, lasai, neraitak esaten zuen, nola zan, ordubiak eta 10, pixkat horrela hankak irekita. Ordubiak eta 10. Bai, hori da. Ez dakit, enaiz altxako, zen hemen ez dira hankak ikusten, baina ez dakit bada horrelako lasaiegi erlajatuegi zaudenaren galtzamotztasun bat bezala ariman dagoena. Ibilera utzi xamarra. Ba, utzia baino, zentzu honean, erlajatuta gaudenaren seinale, baino, ez dakit bai, identifikatzen da, gauzak hartzeko modua, ez dakit, ez diot, inor, osea, ez dut zentzu pejoratiboan esaten, ez da gutxia, baina. Baina, oso iruditu zait, ze ibilkera, ez dakit, horri ez diot nik erreparatu, arpegiei bai. Arpegi bai, estetika ere inigok esan duen bezala esango nuke, bueno, hemen badauzkagu patrozinat, edo ustez patrozinatzen gaituzten hainbat markare, ez dugu hemen product placement doakoa egingo, baina bai, euskalduntasun ohikoaren arropak ere batez ere esango nuke oporretan edo mendialde eta karabana lagunduen euskaldunak ezagutzen ditugu. Bai, zegero, jende horrek, oiek, barne jarrita ere, nahi baduzue, giro kosmopolitenetan ere uzten dugu mendi kultura horren aztarnaren bat. Badago zerbait hor, nabaritu iten dena, New Yorker dian eta arrastoren bat uzten duzu. Geroz eta gutxiago, Bai, horre ere modernizatzen ari gara pixkanaka, ez da? Ez dakit gu garen modernizatzen ari garenak edo besteak euskalduntzen, ze pasaden urtean, bai Rosaliak eta baita Hailey Bieberrek, hau da, Justin Bieberren emazte denak eta modelo denak eta milioika jarraitzaile dituenak, Salomonak jantzi zituzten, eta Salomonak modan jarri ziren, eta mundu guztian zehar orain Salomonak modan daude, eta ja ez da euskaldunak identifikatzeko... Salomonak jarraitzen zuen... 2023an Salomonak jarraitzen zuen izaten referentzia euskaldun bat? Nik esango nuke bai. Bai, oso laro eta markadakoa zen hori, ez da 2000akoa baina. Bai, oraindik Salomona jazten da? Nik erabiltzen ditut. Salomonak? Bai. Hemen dira joateko. Edo... Ez Goiuri, barkatu. Zu etzara mezetara joan, azken urtean Salomona jantzita. Enaiz mezetara joan azken urtean. Beraz, Salomona jantzita ez da ere. Zeina zure maite dut, Goiuri? Maite dut ez bat, daugat. Aira. Sentitzen dut. Badakizuen ni futbolaren gorrotatzaile sutsuena naizela. Eta gaurkoan ere futbola zaritu behar dut, baina ez futbolaz ez. Futbolaren inguruan sortutako gertakari bat. Kontua da, badakizue, sekulako turra ematen ari direlako. Turra ekainen. Bai. Egia da, oraingoa da tabarra. Oraingoa da tabarra. Atletikek erregekopa irabazi zuela, gizonezko taldeak erregekopa irabazi zuela larun batean, eta euskaldun asko joan zirela Sevillara. Eta festa handia egon zela, eta beraz jende askok kalean pixa egin zuela. Hasteko hori izan diteken ere maite dut ez bat, ez dut bat ere gustoko larun bat gauetan edo zein iskinetara joaten aizenean eta jendea pixa egiten ari denean, baina tira ez da hori nire gaurko maite dut eza. Nire maite dut eza da pertsona batek kalean pixa egiten ari zen emakume bati argazkia bat egin ziola. Eta argazkia isa sarean Twitterren jarri zuela salatzeko, nola ez, hemen euskaldunak pixa egiten Sevillan kalean. Egin dezakezu, kexatu zaitezke, jendea kalean pixa egiten ari balin bada, ze komunak existitzen dira. Kexatu zaitezke, baina ez da beharrezkoa argazki hori zabaltzea. Eta argazki hori zabaldu nahi balin baduzu, zure kexa benetazkoa dela adierazteko pixelatu dezakezu ipurdia. Bai. Eta pixelatu ostean zabaldu. Ze neska horrek, pixa egin zuen kalean, baina ez du merezi bere argazkia eta bere ipurdia bistan duen argazki bat viralizatzea eta edozein lekutan egotea. Eta hori salatzeko zuk ez duzu argazki hori erabili behar. Ez da beharrezkoa. Are gehiago, urrengo larun baten kalera irtetzen banaiz, eta zenbatzen baditut kalean pixa egiten ari direnak,
izango direlako 180 gizonak zakia kanpoan dutela eta 110 neskak bi autoen artean makurtuta. Beraz, hor nere maite dut eta argazki hori ikusi dut egun hauetan. Ixan, berazuk ere ikusi baduzu, ez zabaldu mesedez. Ez salatu. Zer? Salatu ezakezu Salatu ezakezu txiba. Eta ez baduzu salatu nahi, behintzat ez zabaldu argazki hori. Ez da beharrezkoa. Aldatzen segi bezala, baraje urrunotani. Josune Belez Mendizabal, zein da zure maite duta? Nere maite duta umorea da eta eskerrak, ze olako gaizki ulertzeak sortzen direnean, nik beste unean oso gaizki pasa nuen. Oporretan esan izuen bizikleta zarituko ginela, eta holan izan zen, azkenean ez ginen Soria aldera jun, baizik eta Nafarro aldera, amaren herrira, eta handik, marabillosoa, justo atzo ustutirik izala zainzurien kanpaina, eta hortxe ikusi genituen ere batzuk zainzuria hartzen, nekazariak, eta hor nekazal landen artean ibili gara, pista ezberdinetan, graveleko biziketarekin, eta batzutan gurutzatzen zara kotxeekin edo traktoreekin. Eta ala gertatu zitzaigun, eta nila nago nazka eginda motorearen supremaziaz, eta zenolako nazka hartu diguten txirrindulariei. Orduan, nik normalean egiten dut eskuarekin gora eta bera motelago juteko. Inoiz, inork ez badu hartu bizikleta bat, eta beti mugitu baldin bada kotxez, normala da, ez jakitea, bizikleta baten ondotik pasatzen zaenean, bai zaratak ikaratzen duela, bai bota ezakezula harriren bat edo beste, bai altxatzen duzula olako hautsa, bai zure mugimendua, zure abiaduraren ostean mugitzen duzula haizea eta jauzi zaitezkela, horiz badakizu, jazta, nik kontatuko dizut, baina empatia pixka bat. Ara nora, aurrez aurre, aldapan gora, gugana, zetorren pista estu batetik traktore bat, eta nik esaten nuen, ez da geratuko, ez gaitu ikusi. Bi txaleko ematen genuen bi intsektu afrikarrak, holan, koloreagatik, oso biztos, esaten nuen, ikusiko zuen, esparragoak bintzak ez gara. Eta atope, eta kaonia zinintzaion ja, eskuarekin gorata bera, ventilatzen ariko banintz bezala mugimendu horrekin gora eta bera, modu ezberdinean ulertu daiteke hori, baina nik esaten nion motel, lasai, jeitsi abiadura. Kasorik ez? Eta pasa zen gure ondotik azkar baten eta altxatu zuen kristona. Karo, hori sartzen zaizu ere estarrian, ez duzu ikusten, urduri jartzen zara, manilarra oso ondo estutu behar duzu, total, ni buelta eman nuen, eta, denetarik, esan nion, denetarik, eskua goian, bestaldera zijoala traktorea, gurutzatu ginen. Eta horri bilin nintzen, bikotarekin izketan, bla, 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 eske jolin, ez dia bat ez zibikoak, eta ez dakizar. Eta, karo, hor, hiri ez, herri inguruan ari ginen, eta txulita jarri nintzen, nire zenide bat izango balitz ere, esango nioke, nik esango nioke, ez gauza hau ez dia egiten, eta ez dakizar, jarri nintzen hor. Bai, handik ordu batzuetara, inoiz deitu ez didan pertsona baten deia nukan telefonoan. Zeinena eta nire osaba batena. Zeinena eta traktorea gidatzen zuenarena. Hain jure, ikusi nuen dei galdua, eta kakaztu nintzen gaina zan, ez zuen ulertuko gaizki, porque, karo, azkenean, zaratarekin eskuak bai ikuste dituzu horrela, baina hasi nintzen nire buruan, hor pixkat makilatzen errealitatea. Esan ez, egin dudana izan da agurtu, improperioak bota beharrean, egin diotolan, epa, bada, ez da eskuarekin, lehen mugimendu horrek balio zuen esateko baretu, orain, izango da, ez da izango, eta hori, nire buruan hori zegoen kontatzea. Enion hartu deia, eta deitzen badit berriro, esango diot, bilina izagurtzen, eta juntzarenean pasatu zara, eta orduan bai, esan epa, esan nion denetarik, eskualtzauta. Eta, nintzen ausartu deitzen, eta ipinen nion, ke pasa? Etzinen zu izango traktore holan, mantzian olako, esan zian, bai, ez dut imaginatu nahi, zer esan duzuen nitaz.
ja audio bat bidali nion, eta esan nion, a ber, bai, esan ditugu, porque es que, ez dakit nora zen joan hain presaka, eta esan nion, baina, bueno, berdin baiten zaitute, eta, bueno, jazta, eta baretu zen, esan nuen eskerrak, humorearen bitartez bada ere, konpondu ginela, imaginatu, osea, ja, anekdota horren ostean, ja, gaizki konpontzen hasten zarela. Naiz eta, arrazoia, Zuk bazenuen. hori gira da. Thank you for the facts from A to Z. Ba, nire maite dut oso simplea da, maite ditut karakolak. Maite ditut karakolak jatea. Bai, behin ere bizitzan momentu batean erabaki nuen vegetarianismoan murgiltzea, eta hilabete eta gero barraskilo plater batek edo razio batek taberna batean hautsi zizkidan eskema guztiak zen, ufa, nik barraski batzu jana ditut orain txen, urte betetzea zen, eta lagun batek esan zian, eske hori ere, ez da oso garbi ez, aragi ez, arrai ez ezer da. Bueno, eta hortik bukatu zen nire aventura vegetariano ura. Ez dagoela oso argi? Ez, karakolak zer dira, aragi ez da, hori aragi ez da. Baina vegetariano batek ez ditu karakolak segula jango. Ez baina ez zion oso garbi, nun multzoka genitzaken, eta orduan, pekatu horrekin ja, bukatu zen nire... Pekatu oso... originala irutzen zait. Originala? Bai, pekado original. Pekado original, ez? Oso originala irutzen zait, vegetarianismoaren bidea eteteko. Segin niu. Bueno, kontua da, asko maite ditu dela, nire etxean ama ere oso zalea dela, eta gure, Tolosalde inguruan, ze gero badakite Gasteizen adidez, beste data batzutan, Tolosan aste santutan jaten ditugu, baina ez doikoa Euskal Herri guztian aste santutako karakola jateko joera hori antza denez. Eta orduan, ohitura izaten genuen joateko, hemen belauntzako bentaran, oso ondo jartzen dituzte, eta pandemia garaian ere saldu zituzten eramateko, eta urteroko kontua. Eta hortean ezin nuen joan, eta gurasoek erosi zituzten razio batzuk etxera eraman, eta kongelatu zituzten, eta atzo arratsaldean zen, aizuek geratzen aldira kongelatutako karakoloiek da, bai, eta jarri ez kongelatzen manuala etxeruntz, eta faldu nituen karakolak, eta ia esan, zoriontasun osoz bultatu nintzen etxera, pakean eta poxik. Nik behin janditut bakarrik, behon daizula, inigo, nik behin janditut bakarrik, eta zuen herri hontan izan zen. Bere garaian telebistan lanean ari nintzela, reportaiak eta egiten, hemen inguruan, ez nahiz akordatzen, baina hemen inguruan badago karakolak ondo prepatze ditun restaurante bat. Errepide baten ondoan zen? Ez, hemen plazan izan daiteke? Agustinen. Bai. Agustinen izango da. Agustinenean, bai. Bai, eta goratzen iz, inoiz probatu ez dituela, eta, ez zidaten, normalen jende asko ez dakit, nazka edo, pixkat atzelaka bezala ematen dute, ni sinzerua izan honez, inigo, kakola o kartoizati, gominola o beste dozer izan, gogoan daukatena, inguratzen zuen eta igeri zebiltzan salsa hori zen. Hau da, ez dakit, mikrofono zati bat, omen papera bilduta sentitu nuen salsa zela protagonista. Eta ez animalia bera orduan, esaten nuen, hori pixkat trampa da, ez? Salsa hori... Probestu ezaket arte hau trapuzikina kontatzeko? Ui. Ez trapuziki kontatu dira. Baina gartxot ados nago, ez dizut kontrakoaz konbentzituko. Egia da beste dozin produkturekin kontestu bera, puizkanaka jan behar den hortan, eta txupatzen, eta hori galduko litzatekela, karakolak berak zaporea trapuzikinak, hori. Duela 2 urte edo. Trapuzikinak. Larun bat goiza izango zen. Inigo hori WhatsApp mezu bat bidali nion. Pentsatzen hori efektu egin bertzen hola WhatsApp mezuaren. Vale. Eta silenzion. Hori da, oso ondo. Afinatuta eta guzti. Eskerrik asko. Zagit zerbait egin behar genuen, edo plan proposamen bat nuen, edo laneko konturen bat, eta esan nion, aber nundik zebilen geratzeko. Eta esan zidan, ez lagunekin geratua zegoela. Eta nik ados. Horaintxe dut gogoan historia. Aste santuak izango ziren? Beste batean izango da, beste batean geratuko gara. Eta non agertzen nahi zen hemen irrati inguruko plazara. Eta non dagoen Inigo terraza batean. Bakarrik. Lagun imaginarioa goiuri. Karakolak jaten. Karakolak jaten. Eta ikusi nuen urrutitik, eta zinuen sinetxi. Lotxagabe honek esan dit, ezin duela egin behar dugun gauza hau egin,
lagunekin geratu delako, eta hemen dago bera bakarrik karakola jaten. Testu ingurua eta argi pixka jarri barriot historio. Ni lagunekin geratuta nintzen, baina arratsaldeko 3 aldera edo poteoa ondo luzatuta lagunek etxerako bide hartu zuten, eta ni ja etxera junda bazkaria prestatzeko, esan, hemen zerbait jango dut, eta sartu nintzen Agustin eneara, gartxotek bere garaian ezagutu zuen leku hartara, jabeak aldatuta, baina mantentzen zuen karakolen kultura hori. Berak etzeukan gogorik. Eta karakolak eskatu nintzen, da jarri nintzen jaten, baina goiurik proposamena bota, eta kaso ordu terdira do 2 ordutara izan zen ura. Ez. Bueno, hoi horrela da. Oso prestatuta auki musika zen botako deten txistea oso txarra da inigo. Pentsatu dut, AC arpegia eukiko zuen. Goiurik, han ikusi zentuenean. AC arpegia, kara, dekol, karakol. Ziteman denbora eta bukatzeko. Txarra, hortan egoen. Zenbat memoria gastatzen dugunen. Julen, I miss you. Julen, no. Inkomprenditu ba naiz. Gauza da esango. Baina hori ez dakiten inigo. Josune Belez Mendizabal gai interesgarri baten inguruan hitz egitera etorri. Vale. Jauna, erromatik mezua ailegatu da. Erromatik? Eta zer dio, Tozino? Jauna, papa izendatua izan zarela. Nei jainkoa? Nola da posible hori? Ezagutu nahi baduzue historia, etorri zaitezte Kordoi etxera Gasteiza. Bai, hemen duela 500 urte izan ginen Adriano eta bere bufoia Tozino. Ai. Nei jainkoa? Duela 500 urte, jauna. 500 urte. 500 urte, Josune Belez de Mendizabal, azali ezaguzu hau. Tozino lagunentzat. Bueno, gaur ekartzen dudan gaia zer eta bufoiak dira. Piskat asteburuari begira jarri naiz, eta hemen badugu eskola eszeniko eskola eszeniko feminista deritzon, eskola bat, ia zabiatu zena, eta aurten, 4. moduloa, 4. ikastaro trinkoa emango dute garaionen ozaetan, asteburu honetan, eta izena mandut, ze bertan bufoiak landuko dituzte, eta orain entzun duguna hori da, bufoi bat. Nik bufoien inguruan asko, ez dakit, esan aldizuet, pertsona hauek ziela, batez ere erdi aroan, kokatzen ditugu, gorteen inguruan, erregen inguruan, eta ziren olako pertsonai kuriosoak esaten dudanean, diot fizikoki ere bai, pixkat igual, edo konkordunak, edo txikitsuak, edo pixkat olan begibistan, zerbait zeukatenak, eta gero, euren grazia propioarekin ere ibiltzen ziren gauza maltzurrak esaten, besteen inguruan igual satira kritika pixkat egiten, baina nola beti ere egiten zuten grazia egiteko eta batzutan ere bai euren buruei buruz aritzen ziren, euren buruaz barre egiten zuten, oso onartuak zeuden. Beti esan bezala horre alto estandineko pertsonaien inguruan ibiltzen ziren, bai afariak edo jaiak edo alaitzeko. Entzun dugun hau, esan dut, bufoia. Bueno, bufoia egin nuen duela, hau izan zen duela 2 urte edo, bat egin zuelako, Adriano 6. Ez dakit, nik Adriano 6. esaten badizuet, zuek zerbait datorkizue burura? Por cierto. Adriano 6. Bai. Adriano 6. 5. urtengua, baina... Ni gauza, segia esan gauza bakarra, kale bat dela Gasteizen. Hori da, oso ondo Goiuri, bani gauza bera, askotan noanean kaletik esan dut, orain buelta mandi otorri, ze batzutan ez dut, zergatik dauka kale honek izen hori, nor izango tezen. 6. Felipe bezala. Gauza bera, zer? 6. Felipe bezala. Claro. Ez dira biak bufoiak izango. Bai. Gorte giroan, eta? Nik ezin dut gehiago kontatu. Bai, ni gauza bera, garai horretan esaten nuen, bai, Adriano 6, guk horrela deitzen diogu kale bati, eta tira eta hor izan zen. Bueno, kontratatu gintuzten, hain zuzen ere, Adriano 6. honek, bere bizitokia izan zuelako 1522an,
hau da ja, duela 500 urte eta 502 urte ja, hemen Gasteizen, nun eta Sánchez Bilbotarren etxea zen horretan. Ze etxe da hori? Ezagutuko duzu, segurazki alde zarran ibili baldin bazarete kutxikalean, kutxilerian, bertan dago Kordoi etxea. Ezaguna egiten zaizue, gaur egun bai, Vital Fundazioarena da. Eta, bueno, dauka soka bat justo sarreran, ez? Hortik handator Kordoi etxearen izena. Bueno, bertan, bizi ziren Sánchez Bilbotarrak, eta Adriano Seigarrena ara juntzen, Gasteiza, hemen egon zen, 3 hilabetez, edo oso gutxi. Eta hemen zegoela, bera etzen Aita Santua inondik inora, baina hemen zegoela esan bezala, ailegatu zitzaion gutun bat, Erromatik, esanez, arrazoi ezberdinengatik, bozkatua izan zela, eta bere izango zela urrengo Aita Santua. Orduan, ospatzeko hori, bere izendapen ura hemen Gasteizen jaso zuela, Kordoi etxean eskatu ziguten antzerki bat egitea. Eta hor ikusten duzue, jason gerra, Adriano Utretxekoaren pertsonaian, eta ez pentsa, baina, arazoak ez genituen izan, baina, klaro, bufoiarena egiten, ni neu tozinoen izenean, eta esan dezakezu, jode, ke faltada, ez? Hau Eliza tartean eta, keba. Benetan, Adrianok bazuen bufoi bat tozino izenekoa. Holan, jaso zen dokumentu batzuetan, zeinek Ander Gondra historialaria jaso zuen dana, hori, eta orduan bizto eman ziguten, zentsurare pasa behar zen. Pasa izan genuen honekin, zen 10 minutuko pieza bat, nun azaltzen genuen, Adriano Gasteizen gutun hori, Adrianok jaso zuela Gasteizen gutun hori, eta nola jun behar izan zuen gogori gabe, hau ere esan behar da, horrela jasotzen dute dokumentuek, gogori gabe zeia nahiko nagusia zen, ez dakit 60 urte edo, eta berari ja, Aita Santua izatearena, zenolako nagikeria. Orduan, montatu gunen piezatxo hau eta deitu genion Habemus Adriano, eta hori izan zen, pixkat nire bufoiekin lehendabiziko edo bigarren kontaktua, antzerkia ikasten ari nintzela ere zerbait landu genuen bufoiekin, baina oso gutxi. Eta orain, asteburu honetan, aukera dago, bufoien ikastaro trinko hori egiteko, garai honen aipatu dizuedan bezala, eskola feministan, hor izango garain bat neskok, bufoiak lantzen, beste 2 irakasle potenteekin, eta izugarrizko gogoa daukat, ze, bufoiek egi krudelak, gordinak, filtrorik gabekoak izate dituzte, eta nik nahiago klauna baino bufoia izan, eta jiji jaja, zizta da. Orduan, landuko dut igual gehiago, igual tozino ateako da, berriro, hor nun bait. Ze ona, zehaztu iguztu, non eta noiz gertatuko den, Josune? Bai, hau izango da, ostirala, larunbata, igandea, Garaionen, Osaetan, dagoen... Garaion sorgingunean, ez? Hori da, leku eder horretan, eta eskola eszeniko transfeminista kantolatutako ikastaroa da, 4. Ze aurrekoak ere egon dira, zue jakiteko pixkata kokatzeko, Virginia Imazek eman zuen lehena, gero Amaia Bonok eta Idoia Zabaletak, hitza eta keinuaren inguruan, eta azkenengo moduloa, tripa kolektiboak eskaini zuen, tripa kolektiboa Gasteiztar, ez dira Gasteiztarrak, bat bai, baina, oso neska, ez da, lenguaia berriak erabiltze dituzte, performantzak, oso gauza kuriosoak egiten dituzte, arte ederretatik datoz, eta beraiek ere beste modulo bat eman zuten. Eta aste honetan, gustatuko litzaidake izenak esatea, baina orain juntzaizkit, bata da Angi Amaia eta bestea Zahira Montalbo. Beraiek izango dira irakasleak, eta intensibo, espero asko ikastea, bufoien inguruan, eta insultuak eta danak bota behar dira olakoetan, eta hori ez dakizuztuk zelako gogorra den, baina holan filtro gabe, ez duzu ez nikolako gauzak ez ditut esaten, Bueno, baldin eta ezpada zure osaba traktorearekin antxe maldan bera agertzen, orduan bai. Ja, egia, ze gaizki sentitu nintzen gero. Ni gaizki sentitu, baina arrazoia zenuen eta... Aizue,
Josune kontatzen ari den hau, garai honen, ostira larun bat eta igandean 12, 13 eta 14 zuzendu jazu, Josune okerbanabil, gertatuko da. Ikastar horretarako izen eman behar da, emanaldi ireki bada, ez zaitu oso garbi geratu niri. Ez, izen eman behar da, eta neskok bakarrik jun gaitezke. Hau da, eskolak hasieratik planteatutako zerbait, leku, azkenean ere bai, ez, pixkat askatasun edo arte eszenikoetan ibiltzeak ematen digun askatasun edo babes hori ere bai, askotan emakumeon artean errezagoa lortzen da, lehenengo puntu batean, mutilak baldin badaude, eta hori horrela da. Tamalez. Orduan, izena ematea, nik uste oraindikan nahiko arrakastatxua izan da, uste 2 plaza edo geratuko direla, eta Instagramen badaukate hor bitartez. Garaion sorgigunearen Instagramean, azken 2 plaza horiek entzule, akaso, zuenak behar dute izan. Animatu, Josune Belez de Mendizabal, Fernandez de Garaialde, mila esker, eta gurtuko zaitugu datorren astelener arte. Astelener arte! Zaindu, aio, Josune. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Duela 112 urteko apirilaren 10 egun lainotxua izan zen, gaurkoa bezalakoa. Temperaturak 9 graduren bueltan ibiliko ziren, naiz eta noiz behinka argi izpiren bat agertzen zen. Artean ilun zegoela, goizeko 6etan, Thomas Andrews, Titanic itsasontziaren diseinatzailea, barkura igo zen. Ordu horretan, tripulazioko kide asko ontziratzen hasi ziren, eta Edward Smith, 62 urteko kapitaina, 7 terdiak inguruan hurbildu zen portuko 16. nasara. Pixkanaka, langile guztiak iritsi ziren. Maurice Clark merkataritza batzordeko ikuskatzailearen eta Benjamin Steele White Star Lineko gainberagilearen bilera formala egiteko. 8 inguruan. Eskifaiaren tamaina handia zela eta antzeko taldeek, hau da, suginek, maiordomoek eta marinelak leku ezberdinetan elkartu ziren. Banan, eskifaiako kide bakoitza medikutik pasa zen, osasuntxu zeudela ziurtatzeko. Erregistro horriak idatzi ziren, zerrenda pasatu zen, pertsonak zenbatu ziren. Ordu bete behar izan zen eskifaiaren azterketa osatzeko. Eta bilera horren ondoren, salbamendu txalupak jaisteko simulazioa egin zen. Eskerrak. Goizeko lehen orduan, bidaiariak Southamptongo portura iristen hasiak ziren. Horietako asko 2 tren bereziren bidez iritsi ziren. Bata, lehen mailako bidaiarientzat, eta bestea, 2. eta 3. mailakoentzat. Londresko Waterloo geltokitik abiatu zirenak, eta 54. kaiko instalazioekin zuzenean komunikatzen zirenak. Titanic kaia bertan baitzegoen. Lehen mailako trena 8etan irten zen Londrestik eta 11 aldera iritsi omen zen. 2. mailako aldiz 10 eta 4 inguruan. Bertan, zerrenda pasatzean, 2 abizen euskaldun entzun omen ziren, Agirre eta Urrutxurtu. Mila 900 eta 10ko hamarkada zen Mexiko erabat astinduta zegoen, iparraldetik hegoaldera asaldatuta. Gerora, Mexikoko iraultza gisa ezagutuko genuen bizitzan. 1912 urtearen hasieran, Agirre Benavides familiak, jatorri euskalduneko familiak, euren kideetako bat Alemaneara bidali nahi zuten. Gustavo izeneko 14 urte eskexiko mutila. Bere 3 anai zaharrenak matxinadetara bidali zituzten, eta Gustavo ere deitua izango zela zirudien. Beraz, Alemaniara bidali nahi zuen familiak. Helmuga Berlin zen, eta helburua ingenieri elektrikari karrera. Agurra oso hunkigarra izan zen. Gazteak atzean utzi zuen Parras bere jaioterria, Galvestonera bidean, Texasko portura, non Frankfurt ontziak
Alemaniara eramango baitzuen. Bitartean Atlantikoaren beste aldetik Manuel Urrutxurtu Ramirez, Mexikoko abokatua eta diputatu bikaina, hau ere euskaldun jatorrikoa, Parisko gauei eta bertan erbesteratutako lagunei agur esaten ari zen. Europan egontzen azken egunetan lagun batek barkuko tiketak trukatzeko egindako proposamena onartu zen. Paris itsasontziaren biletea, Titanic barkuarenaren truke. Manuel beraz, ordura arte ere ikitako Britainiar naberik luxuzkoenaren inaugurazio bidaian murgildu zen. Horrela, jatorri euskalduneko bi gizonak, Gustavo Agirre eta Manuel Urrutxurtu, Ipar Atlantikoko urotzak nabigatzen ari ziren. Bata Frankfurt itsasontzian eta bestea Titanic handian. Gauerdi inguruan, Frankfurt Alemaniar itsasontziko telegrafistak mezu bat jasotzen du. Frenetikoki errepikatzen dena. Titanicek jaurtitako SOS ziren. Frankfurten norabide ezbeharraren puntua joatea aldarazten duten laguntza eskaerak. Titanicek izotz mendi baten kontratalka egin berri du, eta ondoratu egingo da zalantzarik gabe. Iceberg, right ahead! Thank you. Iceberg, right ahead! Understood! Esan bezala, Manuel Urrutxurtu Titaniken zegoen une hartan. Baina bisita ofizialean zegoen diputatu izateagatik 11. salbamendu txalupara igotzea lortu zuen. Baina hain jatorra zen gure Manuel, emakume bati utzi ziola bere lekua. Elizabeth Ramel ni izeneko emakume batek senarra eta semea New Yorken zain zituela esanez, leku bat eskatzen hasi zen salbamendu txalupan. Baina txalupa bere gaitasunaren mailatik gorenean egoteagatik, Manuel Urrutxurtuk bere lekua utzi zion. Emakumeari mesede soil bat besterik ez eskatuz. Berakruzeko bere familiak jakin zezala nolakoa izan zen bere bizitzako azken unea. Frankfurt itsasontziko estalkitik Gustavo Agirrek atxekabeturik ikusten zuen tragediaren tamaina. Gogoratu SOS-a jasotakoan Frankfurt itsasontzia Titaniken gana inguratu zela. Urdinetan gorputz izuztuak bidaiarien objektu kontaezinekin nahasten ziren. Aulki, egur, mai zapi eta izotz zatiekin batera. Denak flotatzen zuen desorden apokaliptiko batean. That is how I know you go on. Manuel Urrutxurtu onduratu zen hildako 100 pertsonetako bat izan zat. Elizabeth Ramelniek bizirik irautea lortu zuen, eta handik urte batzuetara bere salbatzaileari emandako hitza bete zuen. Gertaeren bertsioa eta Manuelen heriotzarantz egindako agurra familiari hurbilduz. Naiz eta entzun ondo, bere kontzientzian gau hartan gezurra esan izan azeraman. Izan ere, Elizabeth ez zegoen ezkonduta, eta ez zuen seme alabarik. Gustavo Agirrek bere aldetik bizitza luzea izan zen, 1985ko apirilaren 14ean hil zen arte. Hain zuzen ere, Titanic ontzia ondoratu zen egun berean. Titaniken ondoratu zen Bilboko Arrese Gozotegiko bonboikaxaren historia beste batean kontatuko dizuet. My heart will go on
eskerrik asko Goiuri Ezeiza Arandia, historio ederrau gurera ekartzeagatik, baina eguerdiko 11 bueltan ditugu eta estudio zentraletara egin behar dugu salto, azken ordukoaren bila. Oina Zaizpuru, egunon? Horrarte azken ordua, esan da bezala, eguerdiko 12etan informazio gehiago hemen naiz irratien, baina guk aurrera egin behar dugu bigarren kafean, eta hain zuzen ere doinuetatik aratago podcastean Gartxot Unzain Letona, ekain berezekin izan da, ez dakiz ekirotan hariko garen Gartxot. Zer esan guizuet, lagun mina eta gertukoa da, eta nabari zaizkio ekaini gauza batzuk. Oietako bat, egunerokotasunean musika zinguratuta bizi dela, eta gusto una erabiltzea ez da ona, baina bai, oso gusto ona duela esango dizuet, eta gu bezala ahotsa ere nabari zaio irratian ibiltzen den oietako dena, eta egia esan bere gomendioak entzutea, ez abestiak soilik, baizik eta bere gomendioak entzutea beti da plazerra duen ahotsaren gatik, aseke gozatuko dezu, eltzazuela dudarikoki. Gozatu egingo dugu, baina Gartxot Unzain Letona agurtu egingo dugu dagoeneko, datorren astera arte, Gartxot. Datorren astera arte. Eta Goiuri eta biok hemen geratuko gara, Tolo Folkeko antolatzaileekin, ondoren ere valorazioa, eta asteak emandako momentu gogoangarri oro ere, errepasatu behar dugulako, baina orain, gozatu doinuetatik aratago. Jepa, ongi etorri, entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero, hemen elkartzen garela, gure belarriak goxatu eta sorte pixoatekin doinu berri batzuk ezagutzeko. Aste honetan, telefonaren bestaldean Ekain Perez laguna izango da, eta beti esaten dut hau, ematen du gezurretan abiela, baina kuriosidadea handia daukat, bere doinuak zeintzuk diren ezagutzeko izan ere, egunerokotasunean musikaz inguratuta bizi da Ekain, irrati esataria ere bada, eta susmo hartzen dut gaur perla txiki batzuk ekarriko dituela gurera. Beraz, entzun dezagun, lehenik eta behin, zein den telefonaren bestaldean gomendatu nahi izan digun lehen abestia. Bueno, lehenik eta behin gomendatu nahi nuken abestia edo artista da Ariel Pink, estatu batuarra, eta bere dedikeiretu Bobby Jameson diskotik, Death Patrol izeneko abestia. Nahiko kantu martzianua, tipua bea bezalaxe, eta kantonekoa daka, ez, estentrizidade puntu hoi, baina aldi berian, estribilloa delizia bada, ez, iruditzen zait, tipo oso konposatzaile ona eta musikari ona, eta, ea gustuko duzuten Ariel Pink eta Death Patrol. I knew
Urrengo proposamena Australiatik dator, hau da Pond taldia, Hobo Rocket diskotik aukeratu dut Giant Tortoise kantua. Ze, iruditzen zaidela talde bat oso ondo jolasten duna dinamikekin, eta kantu hontan nabari da, ez? Estrofa lasai bezain psikodelikotatik nola pasatzen dien rock estanda bortitzeta, ez? Estribiluan ikus daiteken moduan, beraz hau da Pond, Giant Tortoise. Urrengo abestia esango nuke bidaia lisergiko moduko bat dela, 1971tik Aphrodite's Child talde greziaran The Four Horsemen kantua aukeratu dut, 666 apokalipsian inguruan sortutako disko kontzeptual ontatik,
entzuteko Demis Roussosen ahots ikaragarria eta Vangelisen konposizioak.
Eta azkenik entzun nahi nuke Flume artista australiarran abesti bat, Skin bere diskotik Numb and Getting Colder izeneko abestia. Bertan Kuka kantariaren ahotsa entzun daiteke, eta bueno, artista hau hautatut, iruditzen zait game changer moduko bat izan dela, bere sintetizadore granularren erabilera, eta bueno, baita bere popa elektronikarekin uztartzeko gaitasun. Mila eskarrekain, zinez ederrak zure gomendioak, gozatuko zenu telakoan entzule, zuei besarkada bat, eta hurrengo astean entzungo dugu elkar. Aio! decisions now. Wait up, physical and worried out, or keeping your head up there. Saying the same things twice won't make it right. Caught in your desires, but maybe you're looking for a different life. 'Cause I know when you act like it is that you've not been too something that you take control of you. Don't you say what you won't admit? I'm getting colder. Is it what makes it stay? It's so big. Said you better hear. I'm walking behind you. And I can't breathe it. I'm walking behind you. Said you better hear. I'm walking behind you. Tell you stop. Is it us? All your emotions back. Stop taking it out on her. Not gonna lose no pride. Keeping up. All the way now up down, but maybe you're looking for a different life. 'Cause I know when you act like this, that you've not been too something that you take control of you. Don't you say what you won't admit? No, I'm getting colder. Is it what makes it stay? It's so big. Said you better hear. I'm walking behind you. And I can't breathe it. I'm walking behind you. Said you better hear.
Goizeko 11:25 eta gu dagoeneko hementxe estudioan Tolofolkeko antolatzaileak helduko zain eta eurekin balorazio luze eta lasaian murgiltzeko preste. Segituan gara eurekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Alde erantziz. Amets Jordan Arrieta eta Egoitzar Biola Albeniz. Azkenean etorri gara, naiz irratiak behartzuela etzekien programa egitera. Eta hemen izango gaituzue tarotaz hitz egiten, bizitzaz, zapalkuntzez, injustiziez eta beste hainbat gauzetaz ere bai. Alde erantziz, ostegunetan, arratsaleko 7:00. Naiz irratian. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two. I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer super taldea sortuzun. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzizun. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada 91.5. Donostialdea 93.8. Gernika 96.7. Leitza 95.1. Bortziriak 103.1. Urola 91.8. Goierri 102.2. Legazpi 94.6. Naiz irratia. Orain bai, prest gara, gure hurrengo gonbidatuak aurkezteko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Entzuten ari garen Jobanes Karahanjanen duduk doinu eta timbre hauek izan ziren joan den ostegunean, apilaren lauean Tolo Folk Jaiariaren aurtengo edizioan nolabait abiarazi zutenak. Antxe arratsaldeko 7 izandako kontzertuan abiatu zen Tolo Folken edizio hau eta hortik aurrera folk doinu anitzak eta arrakasta iaia hori da aurtengo edizioaren balorazioak labur bildu lezakena. Esan genezake oraindik antolatzaileak aje emozionala gainean dutela, hori aitortu digute gaur estudiora heltzean. Akaso parrandarako aukerarik ere izango zuten, baina lana ere gogoz egin dute eta lan hori gogoz hartu ere Tolosako eta Tolosara horbildutako publikoak, ze hori ere izan da akaso, aurtengo edizioaren nabarmentzeko beste ezaguarrietako bat, gure mugetatik aratagoko hainbat entzuleri izan dituela folk jaialdi honek eta ospatzekoa da ezpairik gabe. Atxeden hartzen utzi genituen atzo, baina gaur bigarren kafean ditugu dagoeneko antolakuntzako bi kide, Mane Xurruzola eta Gari Jobergat, biei ongi etorri eta zorionak aurtengo edizioak emandakoagatik hasteko. Mila esker zuei gonbitegatik, urtero bezala tradizioa bihurtu da honea etortzea, aurten pasatakoak adieraztela, baina oso eskertuak. Pozik bai, pozik, eta egunon, eta inigo bai ondo esan dezun bezala emozionalarekin, baina pozik bai. Norbaitek horrelako jaialdi bat antolatzea bururatzen duenean, pentsatzen du urteen poderioz pixkanak akaso indar hartuko duela, pentsatzen du urteko edizioa prestatzerakoan, hau eta beste aukeratzerakoan asmatuko dugu, publiko hau beste biltzen, baina esango nuke aurrikuspen oro ere gainditu duela aurtengoak, jende kopuruari dagokionez, jendearen feedback eta kontzertuetan erakutsitako jarrerari dagokionez, eta aipatzen nuen bezala, baita jatorri dagokionez ere, Euskal Herriko 11 txokotatik eta Euskal Herritik kanpotik ere izan ditugulako publikoan hainbat entzule. Bai, titular laburtua jendetza litzateke. Atzo komentatzen gure artean, ez? Pixka bat gertatu dan, eta gertatu dan guztia pixka prozesatzen, eta esaten genuen, hain zuzen ere hori, ez? Gure ustez maila edo eskaintza beste urtetakoaren antzekoa izan dela, baina publikoaren erantzunean salto handi bat ikusi dugu, eta horrek berak ere, pozten gaitu eta unkitzen gaitu. Apostuagari anitza, aipatzen ari gara, ez dakita oskeran makaltxamar geratzen ariotena izen, Jobanes Karahandian edo ez dakite ondoari nahi zen. Urte bete damakit behak initzetzen eta orain dina oso ondo asmatzen. Akaso artista armeniarrak eta bere dudukorrek, laud moduko gitarra antzeko horrekin eta perkusuarekin lagunduta. Nolabait ordezkatzen zuen, apostu ez dakit teknikoki eta folkari dagokionez, pixkat komplexuena, arkere azaldu zuen nolabait zertxo baitez dudukaren historiari eta instrumentuaren jatorri oso aintzinakoari buruz. Horrela abiatu zenuten eta abia puntutik sortu zen ez, giro hori, ze naiz eta estilo, ez da egiten zun, errexena akaso etzen edo gure folketik urrun xamare ondaitekena izan, jende ikaragarri murgildu zen doinu armeniar edo pixkate ekialderuntz geratzen zaizkigun horietan. Hasiera batean guretzako ere apustu arriskatuena zan aurtengoa, ez musika txarra delako, baizik eta harmonia aldetik, eta doinu hoiekin eta hain oituak ez gaudelako, baina gure sorpresarako jende asko hurbildu zen, eta geho jendeak errespetoz eta kontzertu guztien iraun egintzun, eta bapaino gehiago izan ziaginez etorri ziena, animara iritsi zitzaien musika bat izan zala, eta emozionatuta egon zen jende asko. Zalantzari gabe eta antxe oso giro ederren abiatu zen jaialdia, baina esan da bezala jaialdia anitza izan zen, orain txentzuten ari gara La Jodedera taldearen lan berrienetik goizuetara kantu hau, eta tira, La Jodederak ere parranda giroa, bestelako estilo bat, folka hau ere, folkak asko barne biltzen duelako manes, baina hau frontoi kafetegien egintzen duten, plazan nolabait alde batera utzita, gau giro horretan, eta gau giro horretan, giroare paregabe izan zen. Saiatu gara, iazko eta duela 2 urte abiatu genuen pixkat egitura orokorraren baitan, ostiral gaueko saio ganberroagoa edo izan daiteken hori mantentzen, ez? Eta ezagutze ditugu, La Joderakoak, harremana daukagu beraiekin, beraiek ere bagenekien gogotxu zeudela etortzeko, eta esan genuen, noski, aurtengo ostiraleko plaza zuentzat, ez da,
kuriosoa izan zen topera zegoela, frontoia, topera, eta gainera jendea espreski hori ikustera juntzala, ze ordu erdilanago frontoia gutxa zegoen gu bakarrik den, eta kontzertuaren ordua iritsiztenerako, etzan inork abitzen frontoian, eta alaxe bukatu zen arte, sekulako giroa eta sekulako parranda ostiral gauerako, temperatura ezin hobearekin, leio guztiak iriki genitunan, ez itxotzeko. Beraz, La Joderaren giro hauekin izan ginen ostirale gauean, baina ostiral arratsaldean ere, Berdura plazako agertoki hori baliatuta, eta, pixka bat esango nuke jaialdiaren ardatzere bihurtu den agertoki horretan, Garikoitz, hortxe gertatu dira kontzertu gehientsuenak, gero plaza berriari ere erreparatuko diogu, baina, izan zen 8, Maider Martino eta Lolita del Montelen emanaldi hori, eta horrela kaso baino gehiago ez usten harrapatuko zituzten, ze, iparraldetik, oksitaniar jatorria eren astuta, akorde txiki hartuta, eta alboka, baina beste hainbat instrumenturekin, pixkate, bat baino gehiago ez usten harrapatu zuten, ze doinu askotan eta giro askotan murgildu zen emanaldi, ez? Bai, aurreko astetan da, baginek engok hau izango zala pixka bat izkutuan zetorren perlatxoa. Guk ondo begirauta ezagutzen genituen eta bagenekien zer esan emango zuen emanaldi bat izango zala eta kriston emanaldi izan zen oso kultoa, baina hola ganberro puntu batekin oso ondo landua eta bilek maila musikalaz aparte publikoekin konektatzeko eta aukizuten errestasuna, publikoan erantzuna, izan zen, perlatxo bat izan zen. Ari gara, ez usteko hori aipatzen Manes, eta ez dakite, jendeak ere askotan garbi baute duen, zer espero duen, batzuk bai, akaso etxeko lanak eginda, hemenetan arakatuta, eta beste asko ere datorrena, eta oso eskuzabal, eta oso buruzabal, ez? Ziur topatzen duguna ere nolabait gustoko izango dugula, hortik ere badagoela, ez? Tolo folken publikoan. Bai, egia esateko, baditugu batzu bila fidelak direnak publikoan, eta jakasik, lagun moduan, ez? Agurtzen ditugunak, kontzertu guztietara etortzen direlako, eta gainera, bai, ez? Alako fideltasun horrekin arro dagoen jendea, eta gero egia da, egun batetik bestera asko aldatzen dela, kontzertu motaren hau da, esango nuke batzuk beti doazela, kontzertu guztietara doazela, eta gero badagola masa handi bat ere oso aldakorra dena. Eta adinaren bat azbestekoan ere asko ikusten da, kontzertu bat edo beste, batzutan publikoa da asko zelduagoa, adibidez Armenioaren kasuan, hor ikusi zen publiko helduagoa zegoela, beteta zegoen, eta gero beste kontzertu batzutan, igual nahasketan handiagoa da, edo gazte jende gehiago dago, eta orduan, horrek esan nahi du jendeak ere egiten dula, kartela begiratu eta bere aukeraketa egiten dula, ez? Bere aukeraketa propioa, ontara joango naiz, eta beste ontara bai, eta hori, polita da. Publikoaren adina ipatu du Manesek Garikoitz, eta hor uste dut ere badagoela, ez? Apostuaren araberako erantzuna. Orokorrean publikoa zertxo beti gaztetu dela esango nuke edizionetan, edo bintzat publiko gaztearen gorakada bat, nik kanpotik eta ikusle modura nabaritu dut, ez da gitzuek ere horrekin bat egin duzuen. Aurreneko urtetik, izan da horre ere, jende gehiago animatu da, ikusi du jendeak folka ez dela gauza burritu bat, gauza onak badirela, eta jende gazte asko etorri da kontzertutara, bai Tolosatik eta Tolosatik kanpo ere bai asko. Horre eraginak aso larun bateko kontzertuan murgilduzkero, kontzertuetan, horre pandereterak, erruenteko pandereterak edo, Kantabriatik izan ziren nolabait kontzertuari asera ematen, eta ondoren, ziurrenik kartel buru edo behintzat publiko masa gehien mugitu behar zuen talde hori, Balkan Paradise Orkesta, Kataluniatik etorritako neska kuadrilla zoragarria, maila ikaragarrikoa, eta nik topatu nituen publikoan, erdi galdezka eta ikusita ez, hau, hemen ingurukoa ez da, Alemaniatik, Frantzi iparraldetik, Nantes ingurutik, iparre edo mendebaldetik, jendea,
bueno, Zaragozatik, Espainiar estatuko beste hainbat tokitatik, Kataluniatik ere jende asko, horrek ere eman zion ez, olako, publiko asko, publiko gazte desente, eta batez ere, bueno, leku askotatik etorretako jendea. Larun batean plaza berria zegoen bete-beteta, gariren baimenarekin erabiliko terminoa, jendez lurrestali zegoen, plaza berria, eta bai, guk pentsatzen genuen. Dei efektu bat egon gozala, sare sozialetan da usaitzen genuen, jendearen komentarioetan eta ikusten genuen, naiz eta guk kartelean letra tipo eta letra tamaina berdina erabiltzen dugun talde guztiak iragartzeko, ikusten genuen, Balkan Paradise Orkestaren kontzertuari zala dei, berezi bat sortzen, ez? Eta pentsatzen genuen jendea izango zala, baina, egia da gero ikusi genunean erantzun masibo hori, bai, oso pozgarria izan zen. Jende, eraguztietako jendea, kanpotik zetorrena, asko ez genitun ezagutzen, eta beste asko ezagutzen genitunak eta sekula, Tolofolkeko kontzertu batean, egotea espero ez genuen jendea ere ikusi genuen, eta horrek berak ere mantzigun sekulako poza, ez da? Beste saltsa batzutan ibiltzen direnak, eta beste gusto eta preferentzi batzuk dituztenak, gure inguruan eta gurekin bateran dantzan ikustea oso pozgarria izan zen. Folkaren zirrigituak zabalak dira eta honek ere ematen du ez folkaren aterpean egoteko, baina doinu hauek ere beste giro batzuk ekartzen dituzte ez. Garikoitz badauka Balkanetako folk hortatik, baina brass band estetika hori ez, azkenean brass band bat ere badelako, eta horrek guztiak ere publiko ezberdin hori ez, Manesek aipatzen duen erakartzeko, aukera ematen zuen publiko gazteagoa, musika oso dantzagarria, festa girokoa esan genezake, eta hor ere izan zen ez, askorentzat, Tolofolk eta hau ere hemen dago. Bai, eta gainaz, Tolosan dagoen txaranga kulturakin. Azkenean txaranga bat zen, brass band, txaranga. Txaranga baten emanaldi bat zen, oso musikarionakin oso ondo montatuta. Eta honek funtzionatu behar zuen Tolosan, eta ikusi izan funtzionatu zuen. Emakumezko osatutako talde bat, bateria, perkusioa, bituba, tromboia, klarinete bajua, klarinetea, bi trompeta, eta tarteka ahotsak eta trompa, hori falta zitzaidan, hemen zigor xagarna hortxe daukagu, errata guardian adi-adi, hoi edenak ez, osatzen zuten taldea, baina ze taldea ez, dantzarako, kanturako, hori brass band estiloko piezak jotzeko, Balkanetako koloroiek gurera ekartzeko, denetarako aukera eman zuten, eta hemen bazegoen, Manesa aipatzenen bezala, Alemaniarra hauek kontatu zidaten, ez Donostian ginen, egun batzuk pasatzen, senidi batan dugulako eta bar, baina guk Balkan Paradise, Alemani iparraldeko jaialdi baten ikusteakoa ginen, da orduztik erabat jarraitzen dugu. Beste batzuk, akaso Euskaldunak, akaso honetan Naparro ingurutik etorritakoa, hauek berakoak ez ziren, baina... Hona intzatorkit. Zaragozatik ere badakigu, torri zirela batzu. Instagramen jarraitzen ditugu Balkan Paradise Orkestako neskak eta horregatik etorri gara, sunbilatik zetuzten hobek. Handik ez? Hori guztiare bazuen, ez? Pixat, izar fenomeno bat ere bazegoen hemen, ez? Bai, eta ez da gutxi gaurako. Harrigarria da, bereiek estenatokian ikustea, azteko ze energia, ze potentziarekin, ez? Egiten duten emanaldia, ze jarrera, nola diran kapaz dantza mugitu eta hala ere, perfectamente afinatuta emateko kontzertua eta olako indarrarekin eta aldi berean olako zuzentasun teknikoarekin eta aldi berean olako ganberradarekin danan hasten dute eta sortzen duten giroa beraiek ikusten da, primeran pasatzen dutela estenatokian eta hori kontagia egiten dute. Ikusi dut, sareetan antolakuntza txalotu duenik emakumearen presentzia holtzan handi izan delako, eta batez ere Balkan Paradisen kasuan bazegoelako, ez, goiuri alako, ez da egit, zen power bat, ez, emakume energia holtza gainean, eta alduntzia handia, ez, erakusteko modua, emakumez osatutako talde bat gaude hemen, eta jarrera da, austera gatoz, kantuan, dantzan, jotzen, ondo jotzen, horrek ere badu pixu bat, ez, horrelako jaialdi batean. Talentua, artea, estereotipoak hautsi eta alduntzea, holtzatik iraultza, eskerrik asko Tolofolk erreferente hauek erakustagatik. Horrek ere unkituko zaituzte, ez, horrelako mezuak jasotzeak? Noski baietz, lanketa baten ondorio da hau noski.
eta iruditzen zaigu berriro ere saiatu behar deula horrelako gauzak eta gauza anitzak, gauza berdintasunaren alde lan eginez eta kalitatezko gauzak badaude bilatu eta ekartzea gure konpromisotako bada noski. Oso pozik, txio hori guk ere ikusi genuenan bai unkitu ginen, eta gero baita ere, txio horren bueltan ere, zuzeneko mezuak kalean, eta etorri zaizkigu pixka bat mezu horrekin ere bai, eta bai, oso pozik. Eta, bueno, gero, uzten badiazue, baita ere, sare sozialen bidez ere etorri zaigu aitortza, ez bakarrik pixka bat feminismoaren ikuspegitik, baita ere, gure kontzertuak lehiatu zuelako koparen futboleko gizonezkoen finalarekin, eta orduan baita ere, oso laguna eta kutsuna dugun Tolosako kulturako persona oso importante batek esaten zuen, bueno, bada bizitza futbola zaratago, Tolosan, Balkan Paradise Orkestra guantxe. Eta oso futbol zalezkaren ontzako momentu batzutan aukera ere ahazteko final baldeian zela. Bai, izatez, jendea etortzen zitzaigun, ze ausartak programatu dezue ordu erean, eta bueno, gu behidatzen genien pixka bat, behiak trenari bezala, guk hau programatu genuenean, ez genukan ideiarik ere, ze futbol, edo ze kirol, edo ze evento zeuden, hola tokatu da, gu ez genden kezkatuta, esan ez genden bat ere kezkatuta, baita ere bildurrak ere kentzen zoazelako, ez lehen urtean, larun bateko talde handia izan zela Los Tasmaniacs eta ekarri genituen estatu batuetatik, ilusio handiarekin, hoxe ez, pixka bat talde plater principala edo izango zena izateko, bueno, erauntxi izugarria bota zigun, eguraldi ez txarragoa egin zuen, eta hala ere, kontzertuak funtzionatu zuen, eta ongi funtzionatu zuen, eta ordurik aurrera beldurrak eken duen itun, ez? Izan dadila atletiken partidua, edo izan dadila eguraldi txarra, edo izan dadila izan behar duna. Ni emaitza eskuztuk ordu gitaren teatu nintzen, Eta artean artistak zaintzen zinaten? Noski. Ze hori ere egiten duzu, bromak alde bat erotzita, eta parrandetarako leku ematen du edozein kultur jaialdik noski, baina jaso behar dira, hartatu behar dira, izan behar dira egun batzutan jaialdia gozatzen, kontzertuen ostean afaltzen eman behar zaie, elkarte gastronomikoek zer diren erakutsi, bertan dagoen sukaldaritzarako talentua ere erakutsi, eta tira gero ordu txikiek ematen badute eman, ez? Baina hor badago ez hartu eman bat oso ederra dena, eta esango nuke gainera jarraitu egiten duena. Nik gogoan dut oraintxe Margarita Mariño Violentxelizaren kontzertu bat ikustea joatea, ez du gogoan oraintxe non izan zen kontzertu hau? Topiken izan zen. Barakaldon, eta Tolofolkeko antolatzaileak antxe topatzea, bai, Margarita Mariño Abraham Kupeirorekin eta etorri zen, baina ondoren, barekin sortutako harreman hartatik, ara ura ikustea joan eta Tolofolkeko antolatzaileak topatzea, ez? Uste dut, artistekin, egon direnekin, aurtengoekin, eta kaso etorkizunen egongo diren batzuekin, harreman oso estuetan zabiltzatela, eta horre badagoela, ez, balio erantzi bat edo. Dudari gabe, diseinatu genuenean jaialdi hau, argi zegoen, hasieratik planteamenta hori zela. Guk aegitaragua, taula gainekoa diseinatzen dugun bezain besteko mimoarekin, diseinatzen dugu B egitaragua, dala pixka bat, beraiekin egotea, elkartzea, eta elkartruke kultural hori egitea, ez? Eta orduan, adibidez hori da, Joban Eskarajanian etortzea ez da kasualitatea izan. Joban Eskarajanian izan da, aurreko ediziotan egon diren Abraham Kupeiro beraren eta Xabi Lozanoren beraren irakasle izan zen, orduan lotura ere hortik zetorren, ez? Eta orduan beraiek ere referentziak dituzte, eta bai, pozik datoz, ilusioarekin datoz, badakitelako, beraien beste lagun da lankideak hemen egon direla, ondo egon direla. Gu azkenean jaialdi xume bakea, eta gauza asko ezin ditugu eskaini ez ekonomikoki, eta baino gertutasuna eta laguntasuna eta hori dena eskaintza badukagu. Eta horrek nolabait ekartzen du baita ere guretzako pentsa ezin adien taldeak ekartzeko modua izatea. Eta horrek ere erakusten du, ez? Horrek eta jasotzen dituzuen proposamen mordoak, ze horren ingurare galdetu nahi dizuet nolabait, folkaren zirkuito horretan aintzat hartzen den jaialdi bat bazaretela, dagoeneko badela Tolo Folk, eta ari dela, ez? Gero eta artista gehiago zaguzen jaialdia, eta horrek ere sortzen duela, kaso lan gehiago, gero eta proposamen gehiago iritsi, urak haiek aztertu, badagoela hor ere lan bat, eta hazkunde bat urte gutxi hauetan. Bai, egia da, jasotzen ditugu proposamenak,
bueno, aztertu behar dira, respektuz, eta behiratu behar duzu, baina egia esan, hor, bueno, zalantza gutxi izaten dugu, nahiko garbi, irizpideak nahiko garbi ditugu, eta gero hor, bueno, eroso ere gaude, ze azkenean Tolofolkeko antolakuntza ez da bat ere jerarkikoa, oso asamblearioak gea, 4 lagun gera, pixkatera ematen dugunak ez lema nagusia ez, naiz eta gero, bueno, hortaz ere nahi batzu itzen dugu, baina kolaboratzaile sare oso potente bat dugu, bestela ezinezkoa litzateke, danak lan voluntarioa egiten dugu, danak modu voluntarioan antolatzen dugu jaialdi hau, eta orduan, bueno, 4 lagunen artean egiten dugu, baina egia da, batzuk gehiago hartzen dutela pixkat aukeraketa artistikoaren ardura, beste batzuk gehiago gaude pixkate, bueno, produkzioan eta igual gauza logistikoa hauetan. Eta orduan, bueno, tokatzen zaigu ezezkoak ematea ere, baina, bueno, oso modu naturalean eta humilean, esaten dugu, bueno, ez da posible. Ezkenean hori jaialdi txiki bagea, oso xumea gea, eta urtero, 7 emanaldi antolatzeko aukera daukagu, ez gehiago. Eta jaialdiaren azkena atzo bertan, igande arratsaldez izandako kontzertua, bertan elkartu ziren, lau musikari puxka, esango dugu, eta lau musikariak, euretako asko, edo denak, hainbat proiektutan elkar aritutakoak, 1000 saltxetan kointzitutakoak, eta pixka bat, Tolofolken azken kontzertu horretarako, beren beregi sortutako errepertorio, daukerak eta batekin elkartu zirenak, batzuk Tolosan bertan ezagun asko, edo aski ezagunak direnak, eta, besteak ere, Tolosarrak izan gabere, ondo ezagunak direnak, zehor juntatu ziren, ez? Xabi Zeberio, Iñar Sastre, Jago Bastiazaran, eta eurekin txeloan Alejandro Saúl Martínez Kubatarra. Hori da, Alejandro Saúl Martínez Kubatarra. Entzuleak belarrian hola ezagun xamar somatzen badu, Etinkarnatus orkestarekin, Petxiren bandarekin, hainbat proiektuetan ikus daiteken txelista puxka, eta hor txelkartu ziren lauak, folk giroan, euskal musika tradizionala, eta euren beste musiketarako joera uztartzeko, ez? Bai, Xabi jaialdiaren, laguna izan da hasieratik. Lehenengo edizioan Xabierrek asko lagundu zigun, eskuzabaltasun handiarekin. Bigarren edizioan ere bai. Orduan, argi geneukan, aurtengo edizioan, igandeko emanaldia beti izaten dela bertako folka, ez? Euskal Herriko folkari eskainitako saioa, argi geneukan Xabierrentzat izan behartzula, tarte horrek. Eta, utzi genion pixka, berak naizun egiten, berak naizun bezala diseinatzen, pixkat eskuak oso libre utzi genizkion, eta nik esan behar dut, indikan, otzikarak dauzkadala, entzun genuenarekin, izugarrizko, bagenekin zerbait politik izango zela, baina izugarrizko sorpresa ederra izan zen, neurrira egindako emanaldi bat eskaini ziguten, bakarra, honetarako, Tolofolkerako prestatutako emanaldi bat izan zen, eta, izan zen unkigarria ikustea beraiek taulagainera igo zirenerako plaza nola zegon, mukuru beteta zegon, eta lehenengo pieza jo zutenetik jendeak ze erantzun beroa, ze txalo zaparra da, eta festa handi bat izan zen atzoko egia esan. Aizue, nuen aukera izan Xabi Zeberiorekin kontzertuaren ostean izateko, baina ikusi nuen biolinarekin izandako sustotxoa. Ondo dago Xabi Zeberioren biolina, galdetu diozue? Bai, galdetu diegu. Atzo gainaz grabaketan entzun genduen, klank, oso ondo nabarmen entzuten zela, eta zigorre gainaz telefonorako politono bat egingo dio. Erorketaren momentuarekin. Biolina zorionez ongi dago. Xabier berak esan zigun, gero aitortu zigun afarian, milagro bat izan zala, mirakulu bat izan zala, biolina ondo teolako golpe baten ondoren, eta esan zen, Tolofolken milagrotxoa, ia gainera, golpearen ondoren, gainera, ez zegoen desafinatuta ere, ez? Desafinatu bat zegoen. Arri, eskerrak, bestela Korrofundin kanpainan bat edo. Bai, kanfandi potoloa, Angeunden guztiok, denok batera egin genuen. Bai, arnase eltze. Bai, esan zigun Xabierrek, Tolofolken edizio osoko aurrekonturako crowdfunding bat imarko gendu, datorren urtean. Bai, pentsatu nahi dute horrelako biolin baten prezioa, pentsazina dela. Aizue, edizioa eta edizio, 2008ko pasada, valorazioa egiten ari gara, valorazioa ona,
musikari apartak, publikoaren erantzuna uste dute erabat gainezka egin duena, zuen espektatibak ere erabat gainditu dituena, baina dagoenek urrengo urteko edizioare buruan saltxan eta bueltak izango duzu, eta ja etorriko zen jende hau eta beste proposatu, eta garikoitz, ez da egite eskatu duzuen oporraldi txiki bat, edo ja buruan bueltak alabien dela. Bete pare batetik ja urrengo urteko arekin lanean ari gea, Horre, komisio artistikoko hauekin eta bideo batzuk ikusiz, eta bai, urte guztin prozesu natural bat izaten da, orduan gauzak ikusten joan, eta behin pentsakuk gutxi gora bera jaialdia itxita azarorako jaialdiera bat itxita eukitzen degula. Naiz eta ematen duen denbo asko den, tempo administratiboak eta bar, hori dena kontutan euki behar da. Orduan behin azaroan jaialdia itxita eukita, hortik ja urrengorako pentsatzeko denbora asko izaten dugu. Ez dizuegu, sekretu ziri kontatzeko eskatuko, baina izango da nobedaderik baduzu buruan, edo gutxi bera egitura orain arte edo horten ikusi dugun hori mantentzetik dator arrakastaz, aurtengo arrakasta ikusita aldaketak egiteak ere beldurra emango du? Bai, aldaketa txikiak egin ditugu, ordutegiarekin ajuste txiki batzuk, eta holako gauzak igual egin daitezke, baina ez dut uste hemen iraultzari planteatuko dugunik. Egia esan gu ere eroso gaude, guk ere gure tamaina ere dena da, esan talde txiki bagera, lagun talde bagera, modu voluntarioan egiten duguna, orduan guk ere orain gehiegi ere ezin dugu hazi, eta, hombre, gutxi agora joateko ere ez gaude, lagunok, orduan, hortxe, bai, antzeko egitura bat edo. Tolo Folk jaialdiaren antolatzaileekin aritu gara azken minutuetan, Tolosan, duela urte gutxi batzu martxan jarri, eta nolabait, esango dugu horten mugarri ere topatu duen jaialdia, publikoaren erantzuna eta arrakasta ikaragarriak izan direlako, datorren urterako dagoeneko lanean dira, eta hemendik indarra eta osasuna besterik ez diegu opa, Manes Urruzola eta Ariko Jobregati, eta datorren urtean Pasko aste horretan bigarren kaferik badugu, ze horten itzuliaren presentziarekin pixka bat aldatu zaigu dena, berriz ere berreskuratuko dugu, aurreko urteetan hain bereziak ziren artisten parte hartze txiki hoiek, euren soinu frogetatik hartu eta gure laborategira ekartzeko joera hoiek, ze benetan estimatzen genituen, eta horten faltan ere bota ditugu, baina tira, etorkizunak emango du denerako aukera. Manes Arikoitz, eskerrik asko, gozatu oraindik emozional honekin, eta tira, hemen mikrofono aurrean ez bada, mikrofonotik kanpo joango zarete, sekretutxoa kontatzen. Eskerrik asko ekipo. Bai, eskerrik asko zueri. Zaindu. Flowin, Balkan Paradise Orkesta eta Meritxell Nederman Kataluniarraren arteko elkarlan honekin egingo ditugu urrengo minutuak, eta goaz, poliki gu ere, gaurko saioa agurtzeko moduan. Goiuri Zeizarandia, bihar goizeko 10:05 ikusiko dugu elkar. Berriz. Vale, ados. Izu, bihazetan, ez dugu elkarri ikusi, orain ez hasi hemen kejaka, Barkatu. Entzule gure bagoaz bihar goizeko 10:05 hemen izango gara, plazer baduzuen Naiz Irratian, bigarren kafean, zaindu asko, aio! Keep calm and bigarren kafea.